Astelehenetik aurrera zuzundegi likidazioan sartuko da, gaur izan da komitearekin lehenengo bilera kaleratzeak nola izango diren eztabaidatzeko, eta guk esan nahi duguna da horri ezetz, aukera dagoela, zuzundegi bideragarria dela, produktua duela eta gaur egun dugun testu inguruan aukera berriak ikusi behar direla, eta aukera dagoela zuzundegi martxan jartzeko, lankarga baduelako eta horregatik gaurkoan instituzioei eta oro har eragilei exigitu edo eskatu nahi dieguna da alden guztia egiteko zuzundegin martxan jartzeko. Hipotesi bezala ere ez dugu ikusten zuzundegi itxita, aukera dagoelako. Zuzundegiko langileak nekatuak daudeia da, denbora asko daramagu egoera honetan, baina egia da zuzundegi proiektu bat hil alabizikoa dela eskualdearentzat eta uste dugu bai langileek eta bai herriak erantzungo duela eta zuzundegiren irekiera exigituko duela, ez? Guk uste dugu zuzundegi bideragarria dela, badakigu bideragarritasun plan bat dagoena, erreala dena eta errentagarri egiten duena enpresa, eta espero dugu dauden aktore guztiek behar diren erabakiak hartzea, imaginazioa botatzea eta zuzundegi martxan jartzea.